eta ongi etorri maiatzak 16ko irratsaio honetara. Beste behin, gure herriko eta eskolako kontuen berri emateko asmoz gogotsu gerturatu gara gure estudiora. 2025 honetako 16. irratsaioa dugu hauxe, eta ohiko moduan gaur ere hemen gara egunari ukitu berezia eman nahian. Soinu teknikari lanetan June, eta gaztetxo hauen bidelagun mikrofonoaren beste aldean ni neu, Tania gaituzue. Goizeko 10:01 dira, eta gaurkoan ere esasutari lanak egiteko asmotan eskolako ikasle talde bat gerturatu zaigu estudiora. 4. mailako B-taldeko ikasleak hain zuzen ere. Egunon neskamutilak. Egunon neskamutilak. Egunon. Nortzuk etorri zarete? Kaixo, gu laubeko ikaslea gara. Aroa, Daniel, Christian, Estefani, Fara, Eneko, Ian, Nadia, Abran, Ana, Ane, Marco, Izko, Kevin, Maria Jose, Pedro eta Cesar. Ondo, gela osoa etorri zeate orduan? Bai. Atxandaka sartzen jongo gea. Bale, ba, ondo. Bueno, musika edo aurrera jarraitzen dugu? Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzezit, etorkizuna berreraiki. Gaitzezit, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzezit, etorkizuna berreraiki. Gaitzezit, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapada. Jada, maiatzean gaude, eta eguraldi ona ate joka dugu. Egunak geroz eta luzeagoak dira. Asteburuan, zer nolako giroa izango duen jakin nahi baduzue, entzun ondo Enekoi. Berak emango bait digu honen berri. Aurrera, Eneko. Kaixo, Eneko nauzue, eta asteburudakoz eguraldia izango den esango dizut. Larun batean, 18 gradu gehienez eta 12 gradu gutxienekoa izango dugu. Beraz, primerako eguraldia. Eta igandean berriz larun batekoaren antzekoa izango dugu. Hogeita bat gradu gehienez eta 14 gradu gutxienekoa. Beraz, eguraldi zoragarri honetaz gozatu! Izoltzon loko eguzki, eta bihotzak guzti. Elurra mara mara, elurra malo malo, tximista, tximista ziztazak. Jakun neuria, haizea
Eneko, eguraldi zoragarri izango dugu aste bukaeran, ez da? A ber, hitz egin. Bai. Beno, baino, orain, ostirala daukagu, eta gaurko jangelan zer dugu baskaltzeko. A ber, Abrahamen txanda da, ez? Bai, kontatuko duguzu zer daukagun jangelan gaur? Lehenengo platera dilistak barazkiekin izango ditugu. Bigarren platera zahalki erregozia barazkiekin eta postrerako fruta freskoa honegin! Ze goxua, guau! Bizitza zukutu. Gure arteko festa bezalako orkesta. Dantza eterralean, etxean zein kalean. Elkar bana bezagun, gaur gure posta lagun. Batera gauza egun. Bizitzaen maitale, dantza da kantu zale. Zuekin itxuan harmonia zoruntzen. Maitasuna partaikatzen, laguntasuna loratzen. Euskara horatzen. Bizitza zukutu eta ez gelditu. Maite duzun hori lortzen duzun arte. Bizitza zukutu eta ez gelditu. Maite duzun hori lortzen duzun arte. Azen, zure alboan. Azen. Beno, eta iritsi da umoreari tartetxo bat eskaintzeko momentua. Horretarako Ane eta Pedro dauzkagu hemen, bai? Egunon? Egunon. Bueno, hasiko naiz lehenengo Txon, a ber, baina txisteekin hasiko zea? Bai. Ok, txisteak orduan. Eta zuk zer egingo duzu? Txisteak, eta asmakizunak zeinak egingo ditu? Txandakagoaz. Bale, baina hitz egin mikroari, bestela ez dugu entzuten, Aurrera ba! Seme batek esaten dio beraitari. Aita, handitan zu bezalakoa izan nahi dut. Eta aita erantzuten dio. Ni bezalako azkarra izateko? Ez, ni bezalako seme bat izateko. Gizon bat medikoarengana joan zen eta esan zion. Mediko jauna, arazo bat daukat. Nire puzkarrek ez dute usainik. Hori ez da posible, bota ezazoren txebertan bat. Hori oso larria da, ebakuntza bat behar duzu. Ipurdian, ez gizona ez, sudurrean. Intsektu txikia, oso gogaikarria, nekez ikusi eta entzun, ziztaka gau eta egun. Zer da? Ies egin nahi badut atzerakanoa, itxasoan zein errekan baina beti uretan. Zer da? Oso ondo. Baina ez dakiten zuten da, bai, oso ondo egin dezute. Eta orain, zer datorkigu, musika pixka bat. Zurekin mintzo direla diote xoriek. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote, baikorrin ere, mugalari hoien. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Eta orain gure inguruan gertatzen dena entzuteko tartea iritsi da. Horretarako Isko, Kevin eta Marko ditugu hemen, egunon. Egunon. Goazen albisteak entzutera. Zer gertatzen da gure inguruan?
aurrera! Gu, Isko, Kevin eta Marko gara jarraian asteko berrei buruz informazioa emango dizuegu. Atzo maiatzaren 15 izan zen eta Euskaraldiari hasiera eman zitzaion. Bukaera maiatzaren 25ean izango da. 10 egun horietan paparrean txapa bat eramango dugu ikusgaian. Berez 3 txapa mota izango dira, Belarriprest, Aho Bizi eta Ika. Azken hau aurten jarri dute. Belarriprest izateak zera esan nahi du, prest egongo zarela euskaraz entzuteko eta gai bazara erantzuteko ere. Aho Bizik berriz lehenengo hitza euskaraz izango dela. Eta Ikak zer esan nahi du? Euskaraz hitz egiteko beste modu bat da. Guk zuka moduan hitz egiten dugu. Eta bada beste modu bat ez hain formala Ika izena duena. Bukatzeko, astindu mingainak eta abusti zaitez goiti bera euskaraz! Ara, egia da! Euskaraldia hemen dugu! Galderatxo bat, zuek txapak jarritak dauzkazute edo gelan zerbait egin dezute? Bai, eta zertzeate zuek? Belarriprest. Ni Aho Bizi. Aho Bizi? Ni Belarriprest. Eta June zu zertzea? June Aho Bizi eta ni ere hemen daukat Aho Bizi. Bai. Beno. Ba, orain musika pixka bat sartuko dugu. Bederatzi, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, bederatzi, 10, 11, 12, 13, 17, 18, Egun Fara? Eta egun honian? Zer moduz gaude? Ondo. Zuek zer ekarri behar diguzu honea? Asteburuko agenda. Asteburu polita egingo dugu honetan ez? Bai, ea ba, aurrera agendarekin. Kaixo, gu Fara eta Ian gara. Asteburu honetan zenbait ekintza egongo dira Okendo plazan. Bestalde kulturetxean 2 filma egongo dira ikusgai. Faizaren Irla eta bestea Kaixo Frida. Azkenengo hau umentzako filma da. Asteburu on! Ara... Okendo plazan hainbat ekintza. Euskaraldiarekin agian zerikusia edukiko dute? Ez dakigu. Eta jarraian musikantuten jarraituko dugu. Eta hemen ditugu Daniel, Maria Jose, Nadia eta Ana. Eta beraiek gelan lantzen ari direna kontatzera etorri zaizkigu. Egunon? Egunon. Zein hasiko da? Ni. Aurrera ba? Gure azken proiektua landaretza izan da. Horrekin lotuta Pagoetako parke naturalera joan ginen. Iturraran baserrira ingurune guztia zuhaitz desberdinez eta landare desberdinez inguraturik zegoen. Asko gustatu zitzaigun. Baserrian Aran eta Junerekin ogia egin genuen.
Ogia egiteko 4 osagai erabili genituen, irina, ura, gatza eta legamia. Ondoren erreposatzen denbora utzi eta labean sartu zituzten. Bitarte horretan errota ikustera joan ginen. Bapatean 3 hitz magiko esan ondoren errota martxan jarri zen. 3 hitz magiko esan ondoren Zeintzuk ziren hitz magikoak? Arto, gari, errota. Inguruko pasai oso polita zen. Azkenean bakoitzak bere ogia hartu zuen etxera eramateko eta bazkaldu ondoren eskolara bueltatu ginen. Oso egun polita pasa genuen naiz eta euria egin. Ze irtera polita aiara egin zenutena, ezta? Polita izan zen irtera? Bai. Eta ogia goxu altzeon? Bai. Jantzen duten gero ogia? Bai. Eta errotak zer egiten zuen? Sarata handia? Bai. Handia, ezta? Buelta eta buelta. Buelta eta bueltak ematen zituen, oso ondo. Eta orain musika pixka bat jarriko digute, ez? Bueno, jarraituko dugu aurrera, begira. Orain, beste geratatik iritsi zaizkigun grabaketak entzungo ditugu. Aste honetan LH1B eta LH3Bko gelek bidali dizkigute grabaketak. Asteko LH1B gelarekin hasiko gara. Beraiek nire gorputza da abestiarekin lantxo bat prestatu dute. Aurrera. Polit itxusiak. Argal, lodi, ilun, argi, altu, basuak. Elbarri eta itxu, goredo mutuak. Denak ezberdinak, eskubide berberak. Gorputz eta izaera, bakarrekoak gu. Nor bere burua maitatu. Nik badakiz zer nahi dudan, zer egingo dudan. Aukera nida izango da. Nire gorputzara. Azkena librean. Nahi dudan moduan. Maite dudan munduan. Nire gorputza da. Ze polita bidali diguten lantxo hau. Bakoitzak bere gorputza, bakoitza bere modura, danok aske eta libre izateko aukera. Oso polita. Eta jarraian, LH3Bkoek elkarrizketa bat egin dute. Adi egon, tarte polita dirudieta. Luze xamarra, baino polita. Aurrera. Kaixo, gu LH3Bko ikasleak gara. Eta atzotik Euskaraldian murgilduta gaudenez horren inguruko elkarrizketa batzuk egin ditugu. Eskolako ikasle, irakasle eta langileak hartu dute parte eta ea interesgarria iruditzen zaizuen. Zuetxerako eta zukalerako
Kaixo June, zer moduz? Kaixo, oso ondo, oso pozik hemen egoteat. Zer zara? Aho bizi ala belarri prest? Aho bizi, aurten. Euskarazko zein abesti edo musika talde gustatzen zaizu? Begira, lagun batzuk orentxe atera dute talde bat, Katiuskak deitzen dela. Eta oso guai daude. Zure ama hizkuntza euskara izan da? Ez, amarena gaztelera eta aitarena euskara. Etxean ze hizkuntza hitz egiten duzu? Biak, amarekin gazteleraz eta aitarekin euskaraz hitz egin dut. Badakizu zein den euskaraldiko abestia? Bulegoren abestia da, ez da? Bai, ez? Mila esker. Zuri. Ordezko guraso bi, gaztelera frantzez, nire erabak-bakita, nire borondatez, banoa aspaldiko desioa betez, agurraita tama. Kaixo, Ane, zer moduz? Ondo. Zer zara, aho bizi edo belarri prest? Hombre, aho bizi. Badakizu zein den euskaraldiko abestia? Gaude ikasten gelan. Zein da zure euskarazko abesti gustukoena? Asko ditut, baina igual itzulera. Mila esker. Kaixo, Xabi. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Eta zu? Ondo. Zer zara, aho bizi edo belarri prest? Asko pentsatu dut zer aukeratu eta azkenean aho bizi aukeratu dut. Badakizu zein den euskaraldiko abestia? Uste dut bulego taldearen gure bihotzaren taupadak dela. Euskaraz zure ama hizkuntza izan da? Eta ez, bi hizkuntza ditut ama hizkuntzak, euskera eta gaztelania. Orduan baitare, euskara baitare. Ia esker. Zergatik. Euskara udalean, euskara herrian, euskara zartzen dugu, ta euskara zeman, euskara edan genuen, amaren titian, euskara edan nahi dugu, iturri berrian, euskara edan nahi dugu. Kaixo Joan, zer modu zaude? Ondo. Galderekin goaz. Zer zara, ahoa bizi ala belarri prest? Aho bizi. Zein da euskarazko zure abesti gogokoena? Bihotzaren taupada. Eskolan euskaraz hitz egiten dezu? Bai, asko. Baina asko. Ikusiko dugu pasillotan. Bale. Oso ongi. Mila esker. Zuri. Kaixo, Tomas. Kaixo, Dani. Ondo, eta zu? Ondo. Ondo, posten naiz. Galdera ekin hasten gara. Vale. Bueno, zer zara zuk? Aho bizi ala belarri prest? Neri aurten jarri diate belarri prest. Bueno, txapa eman diate belarri prestekoa. Eta horrela izango naiz. Belarri prest. Zure euskaraldiko abesti gustukoena zein da?
Abesti gustukoena? Bai. Jo, lautellatu agian beti gustatu zait. Itortzekoa, lautellatu. Lautellatu gainean, hilarrian. Baina gero taldeak ere. Hori neuk ez dut, hori nek ez dut ezagutzen. Karo, ez da beste garaikoa. Zuzara horregatik. askoz gazteagoa. Agur. Vale, gero arte denoi. Itxasoaren egari Laua izetara eran Eragabilaian, haudan belarritan, zuetelean. Kaixo, Sonia, zer modu zaude? Kaixo, Anel, arratsaldeon, ondo eta zu? Ondo. Eskerra masaje eman diazunez, belauneko minez egon naiz orain arte. Hasiko gara lehenengo galderarekin. Ados. Zer zara zu, ahobizi ala belarri prest? Zuk ze uste duzu? Ahobizi. Zergatik? Asko hitz egiten dudalako, agian? Bai. Bai, asmatu duzu! Badakizu zein den euskaraldiko abestia? Izenburua ez dakit. Zuk badakizu? Bai. A ber, zein da izenburua? Bulegoa. Baina hori da taldea, ez? Abesten duen taldea, bulego. Bai. Eta, nola da bestia, badakizu ikasi alduzu ja? Ez? A ber, nola da bestia? Dani? Dani hemen dago, a ber, Dani? Ikasi, baina ez dugu esango egule ikasi, baina ez dugu asko ikasi. Baina badago hor zati bat. Na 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 na, ta na na na, ta na na na, ta na na. Hori da denetaki dana. Biotzaren taupadak euskaraz dira. Tararara, tararara. Tatarara, ia. Ados. Zure ama hizkuntza euskara izan da? Ez, nik zue bezala ikastetxean ikasi dut euskara. Bai? Zein da euskarako zure abesti kutunena? Euskarazko abesti kutxunena berri txarraken iparra galdu. Ezagutzen duzu? Ez. Ba, entzun beharko duzu, oso polita da. Vale. Mila esker. Zuri, venga, ondo izan. Agur. Aio. Agur. Kaixo, Olaia, zer moduz? Kaixo, Cristian, ondo, eta zu, zer moduz? Ondo. Euskaraldian, hau, bizi, ala, belarri, presta, zara. Ba, begirani Euskaraldian ez ezik urte guztian da egunero beti hau bizi naiz, beti. Zer da zuretzat hau bizi izatea? Niretzat hau bizi izatea da beti lehen hitza euskeraz esatea eta alduzun guztietan beti euskeraz hitz egitea. Ba, dakizu noiz hasten den euskaraldia eta amaitu? Euskaraldia, esperimentua, euskaraldia egiten duguna
maiatzaren 15-etik 25-era bitarte izango da. Baina Euskaraldia egunero da, beraz, beti euskaraz hitz egin behar dugu. Mila esker. Kaixo Tania, zer moduz? Eta zu Euskaraldian ze izango? Zara hau bizi alabe larri prez, agur! Erratzen dituzte sorginen erratzagu dauzkagu. Erratzen dituzte sorginen harima ez da galdu. Erratzen dituzte sorginen irrifarra garagu. Eskerrik asko elkarrizketa honengatik. Beno, eta azkeneko galdera niretzako izan da. Bai, ni hau bizi izango naiz Euskaraldi honetan. Oso polita izan da prestatu duten lana. Euskaraldia gora, Euskaraldia bera, eta jendeari galdezka ea zer usten duten honen inguruan. Jarraian hemen berriro bueltatu zaizkigu 4. mailako hauek gogoarekin aurrera jarraitzeko, zen orain zer dator? Zer dator orain? Pertsona izkutua. Musikak dioen bezala pertsona eskutua dator, bai. Prest zaudete pistak emateko? Bai. Aroa eta Kristian zaudet, ezta? Bai. Bai, aurrea. Lehenengo pista. Ez da benetako pertsona bat. Oso ondo. Bi pelikula batzuetan agertzen da. 3. Jostailu bat da. 4. Astronauta baten oso laguna da. 5. Bakero bat da. Berriro errepikatuko ditugu. 1. Ez da benetako pertsona bat. 2. Pelikula batzuetan agertzen da. 3. Jostailu bat da. 4. Astronauta baten oso laguna da. Eta azkeneko eta 5. Bakero bat da. Nor edo nortzuk ote dira? Horrutzeko dugu, ea asmatzen duten. Eta jarraian tokatzen zaigu edo egokitzen zaigu aurreko asteko pertsonai eskutua zeintzan esatea. Norbaitek daki? Ez? Erantzuna zan, Martin. Musikan 2. hiruhilabetean hemen egontzan irakaslea. Eta horretarako, aber Cesar, sartuko dezu hemen eskua mesedez, eta aterako diguzu papertxo bat. Bat atera behar da. Aber, ze jartzen duen hemen. Erantzun zuzena, Martin da. 2. A mailako. Floris izango da. Beraz, badakizu hemen patio ordu inguruan egongo garela. Eta gogoratu irratigelaren atarian kutxa berdea dugula. Eta atxeden aldi garaian zuen erantzunak bertan utzi ditzazkezuela. Astero, opari politak ditugu. Eta animatu zaitezte parte hartzera. Eta bukatzeko... beti bukatzen dugun bezala, urte betetzeak komentatzen ditugu. Zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako.
Zorionak Itzel Nikole, Sergio eta Pedrori. Zorionak denei. Zorionak, belarritik tiratzean, zorionak da musuak, zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzen da. Beno, eta konturatzerako iritsi gara irratsaio honen amaierara. Gustora egon zarete esasutari lanak egiten? Bai. Zer esan behar dugu orain? Agur oso ondo. Eta zuei, mila esker irratiaren beste aldean egon zareten guztioi. Gogoratu, ostiralero goizeko 10:00 105.5 sintonian egoteaz gain, YouTubeko Esasu irratiko kanalean ere zuzenean bagaudela, eta irratsaioren bat berriro entzun nahi izanez gero, bertan irratsaio guztiak zintzilikatuta daudela nahieran entzuteko. ubebikoitza.sasoeta-marrazumaburu.eus atarian ere bagaude noski. Asteburu ona izan dezazuela. Gure hizkuntza eta gora euskara. Agur!